Bai, bizikidetzan egin pauso guztiek, eman laizken pauso guztiek, pein ez di nahikoak, ez? Nik uste gainetik egin dela urte gutxi, dano askola burundak eula, memorien askola rekuerduek, herriko bizikidetza, elkarrizitza oso deterioraute desagola. Beraz, ez da erresa, ez, pausuk emati eta pixkanaka aurre egitea. Eta, udalak eta udala barrun dauden alderdiek eman ditugun pausuen, nik uste pauso niretzat kualitatibu dila, pixkanaka ematen ari gehan pausuek, konfiantza mailan, eta nik uste alderdik eriek alderatea utzita, benetan azpeitiko bizikidetza iragazteko nuko pausuk ematen ari gara. Azkenien bizikidetza oso hitz zabala da, eta elkar bizitza, eta esan nahi zut hitz nahiko politia die, baina gero gauzatzen azte gehanien askotan aurkitzekea ez denatuki oso ezberdin batzukin, ez? Baina nik uste momentu zala eta momentu dala benetan aurre egiteko. Iragana ezin du baldau, baina bai etorkizun aldatzi dakeula, ez? Bai etorkizun hobile izitegola, orduan jartzen dugu konpromiso etiko hori esateko, ez dugu onartzen giza eskubideen urraketaik inola ere, nik uste hemendik aurrak gure lan badala, giza eskubideen urraketa oro, plano askotan gertatzen dinak, benetan izitie hori ez izitie esaldi bat bakarri, baizik eta izate eguneroko lanin. Eta etorkizune horren, konpromiso etiko jen gainin eraikitzeko azpeitar guztiak. Sufrimendu mapan bakoitzen sufrimendu bakoitzena da, eta hor bakoitzek baloratzi bestina gehiago dan o gutxillo dan sartzen maldemaga hortik ez deula ezerre lortzen, ez? Orduan, nik uste eta adierazpen neutro batetikena bila berdeula, eta jun berdeula pixkanaka, hainbat sufrimentu eta zauri ezberdinen gainien lasaitasun oso zitzeiten eta bakoitzek bere iritzi personala ematen, eta albaldin badeu iristen alkar bilatzea, ez? Alkar ulertzea.